Ikusentzuleak kaixo eta ongi etorri Harira saiora. Duela 5 aste Elgetatik abiatu eta gero, Harirak Oñatin egingo du geldialdia gaurkoan. Saioan ohikoa dugun moduan, bertako eguneroko bizimoduan eragiten duten hainbat eta hainbat gai jorratuko ditugu. Eta zeintzu dira gai horiek Oñatiren kasuan? Musika eskola, emakume txokoa edota unibertsitate zaharreko eraberritzelanak beste batzuen artean. Oñatiarren ahotsa ere jasoko dugu nola ez, Oiana Elortzaren eskutik egingo dugu eta saioan barrena hainbatetan egingo dugu bat berarekin, Oñatira joana da. Eta hemen platoan bi gonbidatu izango ditugu. Izaro Elortza, Oñatiko alkatea, kaixo ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Eta Amaia Erostarbe, EAJaren bozeramailea Oñatiko udalbatzan, ongi etorri, zuri ere. Kaixo, eskerrik asko. Gaiak hainbat jorratuko ditugunak hurrengo orduetan, baina horietan gai zehatzetan sakontzen hasi baino lehen, orain artekoaren gaineko balorazio bat eskatu behar dizuet, eta nahiko nuke laburrak izatea, titularreran erantzutea, Izaro zurekin hasiko gara. Orain arte egindakoaren gaineko zer nolako balorazio egiten duzue? Bueno, gauza asko esan lehizke, ez da? Baina, jake denbora mugatua dakun, gure irakurketa bai izango litzake orokorrian legealdi oso emankorra izan dela, legealdi plan bat daukagun, eta horren egikeretzen maila oso altua da, 89 zion, gutxi gora bera bertan jasotako ekintzak martxan ditugu, egin jado martxan ditugu. Eta, kasu horretan, uste dugu, kudeak eta gaitasuna be erakutsi dugula horretaz gain, egunerokoan sortzen dian biharrak be aurrera etara ditugulako, nes funtsetatik jasotako diru laguntzak eta inbertsioak be aurrera eramaten gabitzelako, eta zorionduak izan garelako be baita, epeetan ondo gabitzelako eta guzti hori dana aurrera eramaten gabitzelako. Beste puntu bat labur-labur, askotan galdetzen da hori, ez da, eta oposizioak inarremanak, zer nolakotasuna eramaten den, ez, udale barruko horiek, eta esatia, aipatu izan dugula, hau aurretipe, baina uste dugula bestelako harreman bat egon beharko litzakela, saiatu gara eta egisa da proiektu konkretu batzutan, inpaktu hondikuak eta lanketa sakonago eskatzen dagoen horretan lortu dugula, holako harreman bat edo elkarlan bat, baina egunerokoan zaila izan dela ekintza batzun ondorioz eta publikoa soinu batzun ondorioz eta eguneroko horretan ikusi dugunan jarrera kontuengatik, zaila dalako olako konfiantzazko espazio bat lortzia. Amaia, zein da zuen irakurketa? Gure irakurketa da errisa geldi izan behar dauela, paralisi handi bat dauela hainbat eta hainbat proiektutan, eta gero udal gobernuak in eta desegin egiten dau berak ikusten dauen moduan, neurri batean hori ulergarria da gehiengo absolutua dakoelako, baina egin eta desegin egiten daue, eta gero hirugarren kontua da, hainbat eta hainbat ekitalditan, oposizioari, ninguneo handi bat egitexauela, ez da. Ipungo ditut adibide batzuk, atzeratuta dago Oñati, atzeratuta dau, adibidez, olakoan patuetako urmael hori geldi dau, San Lorentzoko irisgarritasun obrak geldi dauz, APO, geldi dau, azkenengo urtietan iaia geldi dau, guk alegazioekin gehituen urte bete eta ontxe erantzun daue, eta danari ezetz esan daue. Gero musika eskola geldi dau, aspaldiko urtietan, eta beste kontu bat, etxe bizitzen kontuak geldi dau planak, etxe bizitza plana ez dau ina hondiok, Izarok ustailean kontzejo petiken adierazi eben plana inja eula, eta guk eskatu du plan hori, egun honatxean, eta ez da ja. Eta bukaketako esango neke egin eta desegin. Adibidez, tokiko ekosistemak bakardidan ingurukoak, gu ez gauz tartian, ez gauz inun, ninguneua, bi adibide mongo ditut. Egon zan ustailean Boizeko jaialdixa, eta hori Oñatik udala izan zen gonbidatua, baina EAJ etzan izan gonbidatua, zapatuan korrika ekitaldixa. Gonbidapen horreik Oñatiko udalera egiten dira, udalera, ez bakarrik alkatian gana. Orduan, hiru kontu horreik, ezta? Eta guraneke beste gehiketia adostasunarena. Adostasuna alkatiak beak, udal gobernuak ere bilatu behar du. Ezta? Behin eta berez dabil esaten, ez dagoela adostasunik. Guk proposamenak iteitu, eta isa 3 urte goiaz, eta isa bakar bat ez dago onartu.
Ordan adostasuna beak bebilatu bia dago, ezta? Izaro, eta hori behin eta berriz esatia, norberak ikusiko dago. Aipatu dian gauza asko ez dira zuzenak, eta adibidez korrikako aipatu duzuna, izendapen zuzena nere gana etorrezan ez udalera, nere emailera, Izaro Elortzan izenian. Eta hor arazo bat baldin badau, antolakuntzakin egin beharko da. Baina hori askotan etorri dira olakuak. Eta geldi dauen horretan, ez dauz geldi. Askotan, eta aipatu izan dugu moduan informazioa eman dugu, ze puntutan dauzen proiektu horraik, izan etxebizitzana, gero ustot, eukikula baita aukeria horren inguruan berbaiteko, edo musika eskolana, edo tabar eukiko aukeria gero hitz egiteko. Baina paralizizian, inundik inora, herriz ikusi besterik ez dau, zenbat proiektu martxan ditugun, zenbat inbertzen joan jogun, 3 urte honaitan aurrekontuetan jasotakoak 9 milioi bat baldin badia gutxi gara inbertzenetarako ja fakturautan 11,5 ditugu, horrek esan nahi dau, aurre ikusitako baino gehiago egiten gabitzela, eta noski elkarbanatu dugula informazioa, baina sarri informazio hori momentuan ez da horren inguruko iritzirik emon eta zuzenian prentsara joan zai, edo eta, alaxe da, askotan bai. Eta alakoak egon dia, Amaia, eta ez da zuezet esango. 3 adibide emongo ditut, hirigintzakoak. Egon gara eskaketan apoko aurreko diagnostiko ez dakizen bat urte, 2 urte bai, eta justo ontxe egun batzuk eskuratu eben gure zinegotzixak. Beste alde batetik, guk eskatu dugu aldezarra birpisteko plan hori, eta ontxe eskuratu dugu ontxe egun batzuk, eta plan hori da martxuan 25an egin jakoa. Dia bi adibide, eta ez dau transparentziarik, noski eskatu ezkeo, emuten da askotan, denporiakin, baina ez dau, eta beti dau, ez komunikau egiten daue, komunikau egiten du, ez dakizer, bakizer, ez, guk nola ez du komunikauko izaro, nola ez, guk gure lana da komunikaitia, eta ez duguna ulertzen da, zeatik, ezin joan komunikau, gure lana da komunikaitia, eta proiektuak jakiteitu behin eta berriz galdetuta. Ez eurak transparentzia horrekin onartzen dauelako, ezta? Bokatzen gurako nek esatia hori ez dela gisa. Eta gardentasunan inguruan hitz egin unean eta batzordetan galdetu dugunean, ea gardentasunakin informazio faltari dauen, ez eskua jaso du. Informazio hori emon dela. Batzordetatik kanpora be, bilerak antolatu ditugu informazio hori helarazteko. Hortaz, ez neke gura mengo impresioa izatia PNV, EAJ gezurtixa dela, hori ez da hola. Ez da hola, ikuspegi diferentia dauz izaro, ikuspegi diferentia dauz, gu oposizioan gauz, baina horrek ez dago izan gura guk gizurrak esatutunik, edo ez pasatu zaigu guztatzen, ulertzen, gizurra ez da, guk informazio asko ez daku, eta behin eskatuta eta berriz eskatuta, adibidez, apoko aurre diagnostikoa, lehen esan duten moduan, egon gara urte osua, ia urte terdi eskatzen. Aurrera egin behar dugu, Amaia, garbi dago, jarraitu genezakeela eztabaidan, ikuspegiak ezberdinak dituzue, eta bakoitzak izan du aukera bere mahai gaineratzeko gai zehatzetan sartu behar gara datozen minutuetan, eta berrienetik hasita nolabait esatearren segurtasunari helduko diegu, eta kasu honetan Amaia zuretzako galdera izan ere joan zen astean, EAJak salatu zuen segurtasun falta handitzen ari dela herrian, eta udal gobernuak ez duela ezer egiten. Zergatik diozue halakorik, eta zer uste duzu egin beharko lukeela? Hori etorri da, egon dialako lapurretak aurreko astietan, horren harira etorri da, eta hori gero guk gure ikuspegitik ikusten du ertzaina eta ertzainaren parte hartzeia edo herrixan ertzaina ez da ondo ikusita, mozio bat onartu proposatu eben, urriko osoko bilkuran, udaltzaingoaren alde eta ertzainaren alde eta EH Bilduk ez zuen onartu. Hortan guk ikusten dugu alde batetik ertzainaren eta udaltzaingoaren artean koordinazio egon biako litzakiela eta hobia izan biako litzakiela. Gero, ez daku udaltzainik gabez, ez daku. Eta azkenik,
herrixan kamara dauz, baina ez dauz martxan. Orduan, edozein zerbait gertaera baldin badau, ezin ja jakin. Zein ibili dan, ze gertatu dan, eta adibidetxo bat emungot, ez dakona zer ikusi lapurretakin. Halloween gauian, hainbat etxietara arrautzak jaurtiki zituzten, kristaletara. Eta udaltzaingora joan zian, hori euren etxean bizi izandakoak, eta udaltzainen erantzuna izan kamarik ez daku eta ez dakiu zein ibili dan. Horren ariti joan da. Izaro. Bueno, guk esatia, keskaz jasotzen dugula olako oharrak, prentza bidez berriz be, inolako informazioari, proposamenik, edo, maigaineratu barik udalbarruan, eta bapatian prentzaz alako alarma egoera bat ikusten du, eta EH Bilduko gobernua ez da bilela ez erregiten. Horbe, zuzenak ez dian informazioak emunaz. Lehenik eta behin argitziatik, mozinuan, aurkeztu zain mozinuari, etzan, ez geben onartu etzalako edo ertzainen dobeltzein kontra gebitzelako iten inundik inora. Hor, esaten gebena zan, kritikarako be espazio bat badauela, eta gu mozinu bat aurkeztu geben. Noski, udaltzainan alde gauzela, gure zerbitzuak gurbiltasunezko zerbitzu badala, horren alde egiten dugu egunero, eta ertzainakin hitzarmen badaku. Eta elkarlanien dabiz, eta hitzarmen horretan jasoten da, bakoitzan eskumena zintzu dian eremuak elkarlanerako, eta bar bat. Dekretuak, polizialegiak eta dekretuak jasoten dauen baliabideak, gure herri tamainarako egunezko zerbitzu bat emuteko bermea, eta horrek eskatzen dauen udaltzain kopuruak jasotzen ditugu. Eta berriro esaten dut, datuekin egin behar dela, eta esolako alarma bat sortu, noski empatizaien dugula, lapurretarrai jaso dauen herritarrekin, eta bizipen horraik emoten dutzu sentsazio bat, baina sentsazio hori zin orokortu, eta enbia da, objektiboak izan. Oin dela hilabete bat, eskastxo, egongo zan hemen gure udaltzain burua, datuak emunez, eta kontrako, guztiz kontrako iritzi bat datuetan oinarritutako bat, helarazi eben herri lasaixa dela, udaltzainak berak oso errespetatua sentitzen diala, inzidentzia tasa jetxi egin da, azkenengo urtietan, salaketa be jetxi egin dira, asko gainea dira zibersegurtasunakin jasotakoak, oda, 15 puntuko tasa batetik 13 pasau da. Orduan, guazen datu amai gainera jartea eta guazen horren inguruan hitz egitera, eta ez alarma bat sortzera ez da nian hola. Segurtasun kamerak martxan daude? Segurtasun kamera batzuk martxan nengo dira, beste batzuk ez. Baina alatabe berrio diot. Ez daude martxan. Ez daude martxan. Batzutan, eta esango dutena da, erabaki bada, gauza batzuk martxan egotia eta beste batzuk ez, eta estrategikoa dianek, eta bere eragina inal badaue, dauzen moduan be, ez dut uste, hori publikora eta eratia onuragarria. Eta errealitatea da, koordinazioa udaltzaingoan da ertzainaren artean, herritarrazko sumaketan dagoela, ez dagoela koordinazio hori. Eta bai sumaketan dago herritarrazkok, ertzainaren aurkako posizionamentua dauela, oroar, eta udala BAP hori nahiko garbi ez dago esaten, alde dauenik. Eta hori hor dau, eta guk hoxe adierazi dugu. Eta eskatu izan dugu, ez da, legealdi honetan ez, baina guk eskatu izan dugu, kamarak martxan jartia, eskatu izan dugu gauez udaltzainak egotia, eta betik esan izan da ezetz. Orduan, segurtasun eza dauela, edo sentsazio hori dauela egixea da, alarmarena ez dut onartzen. Dauena inbia da esan. Eta gero, azkenik, gixea da, guk udalian, zeuri edo batzordietan edo osoko bilkuran esaten dugunari, normalian etxakola kasorik egiten. Betik da ez dugu ikusten. Beti da ez dugu ikusten. Aurrera egingo dugu. Barkatu, gau guztot importantia dela, ertzainak inbaidako hitzarmena, ertzainakin kolaboratzen du, urtero ertzainak etxien egoten gara, udaltzainan eta ertzainan datuak elkarbanatzen dialako, eta horren inguruan informatzen dozkolako, eta eura dia lehenenguak esaten, oinatin kasua, excepzionala dela, esoikua dela, datu oso nadakulako. Segurtasunarekiko herritarren sentsazioaren neurgailurik ez dugu guk, baina egia da, datuetatik etiraka saioan, Idoia Lazpita oinatiko udaltzain buruarekin izan ginela, eta bertan, kasu horretan behintzat, Izarok dioen moduan, abierazi zuela ertzaintzarekin elkarlanean dihardutela eta badutela hitzarmena. Oinatiko kaleetara egin behar dugu, sarreran aurreratu dizuegun moduan,
orduan, bertan da, Oiana Elortza, berri emailea, herritarren ahotsa jasotzera joan da, eta emakume etxeari buruz galdetu die, lehenik eta behin, entzun dezagun zer dioten. Emakumeen etxean proiektua martxan dau 2008-tik, diagnosia inebeinetik, eta 2026ko udaberrixan zabaldu asmoa daue. Zepetzek isakoi, herritarrei proiektu hau? Bueno, dakiten gutxixa behintzat, dakit horrera ikin badabitzela inguran kalesarrian, eta badabitzela bebai, bueno, atzo justo plazati pasau, eta, bueno, zehozetan bitzen, zertan ez daki, baina, bueno, egualdi txarra guen daula, eta enitzen gehatu bez, hola begira, baina badabitzela proiektu badakoila, baina hori, informazio asko bestakot, ez nizelako jarri hortara bez, egisa esan. Nahi oso ondo betzetxat. Ez dakit oso ondo ze proiektu dan, baina bai ondo betzetxat. Eta kokalekua eta hemen kalesarrian bertan erdigunean iketa? Baita, ondo da. Bueno, eske Egia esan ez dut asko jarraitu eta ez dakit zein puntutan dagoen. Badakit lanean ari direla eta bilerak ere egiten dituztela, baina gehiagorik ez. la verdad. Hori, kalesarriko hori midabizena, bai, entzun dut. Entzun dut, bueno, ikusten dut, hor nola dauzen da. Jarraitu duzu, obria jarraitu duzu, kanpotik eta onja beste jaitxura? Ba, ontxe lehiu jarri du, ontxe hilabete zemer lehiu jarri du, eta dabizela barrukuak ikusten ze jarri, nola jarri, nortzuk, nola, hor dabizela barruan. Bueno, zuk, emakumio, ikusuko ze... Obrak ondoen jarraitzen dituztenak oietxek izaten dira, ez da, herrietako nagusienak. Tira, hauxe izan da, emakume etxea izan da izaro, erdigunean jarri duzuen proiektu bat. Aldiz, herritarrak entzun da, kontuan izanik ere gure mostra oso txikia dela, ez jakintasun apur bat sumatu dugu herritarren artean. Harritzen zaituzte entzundako erantzunek? Bueno, ez egisa da, udaletik saiatu garela medio ezberdinen bitartez informazioa helarazten, parte hartze prozesuak egon dira, topaguneak behantolatu ditu gerturatzeko, baina, webgunean informazio guztia daku, oinarteko ibilbide danakin, baina, egisa da, informazio guzti horren artean baita, haien norberak apurtxo bat aukeratuko dauena, zertan jarri injarra. Nik uste dut, bai saiatu gaiela, izan be 2008 datorren prozesua da, luzia, baina oso emankorra gure ustetan, eta batarteka pildorak edo kontzeju betiken bitartez, edo dana alakoak fangara apurtxo bat, kontaien ze modutara eramaten gabitzen. Nola ikusten duzu ezuek Amaia? Ba, emakumeen etxia guk aurreko legealdiko, hasieri izan zen aurreko legealdixan, orduan balekua ikusi geben, eta ordutik ona egin balorazioa izan da, alde batetik, Next Generationetik etorri zian 600.000 euro, baina gero partidak diru lerroak gehituz joan dira. Orduan oiniten duen gogoeta da, ezetedan pitimat ekonomikoki desproporzionatua, ezetedian gaztau eta ari dian gaztatzen baliabide ekonomiko larrei, luzetu behin ja denporan, eta gero daku beste kezka handi bat, eta da baliabide giza baliabideena. Hasieran ideia zen autogestionatu izatia, eta gaur egun teknikari bat kontratatu dau, baina dirudienez beste teknikari batzuk kontratatuko dira. Orduan, gaur egun da eguna ez dakiuna oso ondo benetan zenbat diru gaztaudan, eta zenbat diru gaztauda bide batez galdetzu bitixat izan hori, eta gero zenbat teknikari egongo dian hor. Harritzen opila bat galderon nahi danak, proiektu bat baldin bada eraman duguna informazio guztia eta elkarlanian eta baita gobernantza espazio horretan bi alderdi iso gauzenean eta informazio dagoen galdetziak, harritzen hau asko. Autogestionatuana momentu batian beste aipatu, hasieratik proiektua irekitea egon da eta parte hartze prozesuan bitartez ikusi dugu etxiak ze gobernantza edo antolakuntza mota eusen orokorrian, eta hortik gu fangara definitzen guretako egokixena zein zan. Hemen erabaki dana da, kudeak eta egunerokua udalak berak eramango dauela, baina gobernantzan edo erabakiak edo bertako programazio eta barra, bertako emakume txian taldiak osatzen dagoen emakume horrekin eta udalakin parte egingo dala. Hau da gobernantza bat horizontala eta horren bitartez egingo dana, ez da autogestionatua. Ekonomikoki inguruan 600.000 euro aipatu dian estatatik jaso ziala,
baina partidak egokitu ahal izan ditugu eta guztira gehiago jasoko dugu. Diru laguntza 750.000 eurotara behintzat igoko da. Azkenengo fase hau, bigarren faseko obra hau, 1.100.000 izan da, eta ontzen bukatziar dabe baita. Eta teknikarixen inguruan, esan, gaur egun dauen langile bat programa bitartez dauela aurtengoan martxan jarri ahal izateko, baina hasieratik aipatu dugun moduan, hautaketa prozesua martxan daku, bi teknikari egongo dialako bertan, ordutegixak eta zerbitzu hori eman ahal izateko. Orduan guztira bi egongo dira, baina hori hasieratik esan dugu. Eta momentu batian oinarte behintzat, edo gurekin batzordian dauen zinegotziak ez dozko esan ez kontrakorik, ez dauzenik ados gauza batekin edo bestiekin, guztiz kontrakoa. Eta hoianak zioen moduan, 2026ko udaberrian zabaltzeko asmotan? Asmoa hori da, bai. Gauzatxo bago diatz, gurakonek esan, dirua izango dela 2 milioetik gora, baina gero dauzela prozeso parte hartzaileak, aholkulari zerbitzuak, beste prozeso parte hartzaile batzuk, eta hori diru partida apartekoetik doia zela. Orduan, horregatik esan dut zenbateaino desproporzionatu da izan dan, eta ari dan izaten baliabide ekonomikoa kontuan hartuta. Eta teknikarixen nabe, izarok esan dau bi, ez dakit gehiago bestian izango, bi. Gure iritzia hori da, ez proiektua bera. Desproportzionatua azkenien da norberak zerri mutexoen garrantzia eta ze modutako prozesu bat egiena da. Geure iritzia da. Bai, oinarri sendo batzukin jagitia gure izan da, eta horrela segin da. Baina iritzi hori da lehenengo aldizan zuten dutena, horretxeatik. Hilabete honetako osoko bilkuran, eztabaidatu eta onartu asmoa bituzue hurrengo urterako aurrekontuak, partaidetza bidezko aurrekontuen prozesurako diru egongo bat artean, 600.000 euro izango dira kasu honetan. Garrantzia ematen diozue, herritarrek egindako proposamenak gauzatzeari, eta hala erakusten du, geroz diru gehiago bideratu izanak, pixka bat gisa honetako aurrekontuetara. Hain justu, orain arteko azken edizioan, aurrekontu parte hartzaile horien baitan plaza ingurua txukuntzeko, hobetzeko eskatu zuten herritarrek eta uda ostean hasi zen dituzten lanak, zelan egiten ari zarete, nola doaz obrak eta noizko bukatzea horre ikusten duzue? Plazakuak zehazki horre aprobetxo geben alde batetik parte hartze prozesutik urten zan, ez bertako lurzorua eta gune batekoa hobetzekua, bestalde bebaian exfuntzetatik diru laguntza bat jaso geben, azkenien erabilera anizadakon espazio hori hobetzeko, eta orduan bisak bateratu eta proiektu integralagoa egin dugu. Hori horrela, uda partian hasi zian bertako obrak eta aurre ikuspenak, mintzat momentuz martxa honian doiaz aurre ikusitiako lanak eta otzaia ingururako bukatzia espero da. Bertan, esan dakoa, apurat lurzorua egokitu, kiosko guneari beste erabilera bat emotia albidetuko xau, eta azoka inguruak hobetuko dira espazio horre baita. Eta justu ere plazan obrak egiten ari zirelako jaietan, Olaiturrira, leku aldatu zenituzten barrakak, horretarako sarrera irteera gunea egokitu zen, kamioientzako, oinezkoentzako behin-behineko arrapala ere jarri zen, eta datorren urterako aurrekontu proposamenean 125.000 euro dituzue aurre ikusita bere egokitzapenerako. Zelan egiteko? Aurrerantzean ere, espazio hori erabiltzea da asmoa, zertan? Bai, egisa da, begizkota gaukagula espazio hori izan egisa da espazio handi badala, laua dala, eta aukera ezberdinak eskaintzen dauela, baina sarbide arazo bat geneukan, ez? Eta, ikusi jabe baita hontzen, aipatu dozu moduan barrakak, bertara eramateko egokitzeko lan batzuk egin behar gebela, sarrera egokitu dugu, eta behin-behineko arrapala bat jarri geben. Baina ikusten duguna dondekan bigarren fase bat eskatzen dagoela, ez? Bertanko erabilera hon bat emun ahal izateko. Eta horretarako partida bat sortu dugu, lurzoru hori hobetzeko, arrapala hori behin betiko izateko eta irisgarritasuna bermatzeko, argiteriako beste lan batzuk egiteko, eta azkenik, bere egunean kendu esien elementuak, jolaserako erabiltzen dian elementu batzuk bertan kokatzeko. Amaia, zuek zertarako erabiliko zenukete, lurzoru hori? Guraneke lehenengo aurrekontu parte hartzailean inguruan gure ikuspegisa aipatu. Nik lehenengo aipatuko neke plazako obra hori, kiosko ingurukua, berez 2023-2024 aurrekontu parte hartzaileetan boska gehien bot eukieben proiektu bazala, orduan zan zorua bat ez konponketako, gero gehitu zain Next Generation funtzak eta proiektu ondituen ja. Baina proiektu hori egon biazan bukatuta 24an. 25 bukaeran gaude eta bukatu bai dugu. Gero, hasi izan, justo jai aurretik. Guk eskatu geben ez jai ondoren azteia.
barrakak berez, ez talako berdina plazan egotia, ero Olaiturrein egotia. Eta egisa da prisak eta korrika dabitzela oin bukaketako Next Generation funtsak ez bukaketako. Orduan beste adibide oso argia da atzerapenarena. Eta bigarren adibidea oso argisa atzerapenarena da, aurrekontu parte hartzaile horretan 23-24etan beste boska 8 proiektua atera ziren garaile eta beste bat izan zen Etxaluzeko parkian 8 eta 14 urte bitartekoen gaztetxoentzako jolasak jartia. Hori ondiok hasi bai dau. Eta lizitazioa atara da, baina dirudienez prezioa oso merkia da, 226.000 bat euro, eta berez proiektua ejekutaitea izango litzateke, igual 300.000 goratxu hau. Orduan hori geldi dau, atzeratuta dau, eta ez dako datarik. Oin parke gorri mogan esate xau, orduan bi proiektu horre dauz bukatu barik, eta bukatuta egon bidazian 24an. Ontxe, hasi gara, eta urtarrilean bukatuko da, proposamen zerrenda egingo da boskarako, aurrekontu parte hartzaileak 25-26koak. Ja, azkenien izango dira 26-27. Orduan dira oso adibide argixak, atzerapenarenak, geldiunearenak eta paralisiarenak. Eta Olaiturri beti izan da oinatik jolasgunia eta kirolaiteko gunia. Kirolaiteko gunia eta gainera, adibidez oinatiz dutuak erabiltzen dau hori, errekreotan eta kirolaiteko eta gorputz hezkuntzakoak aire libreen kirolaiteko erabiltzen dau. Eta momentu honetan ezin ja kirolik egin. Kanastak kenduta dauz, ate porterixabek kenduta dauz, eta oin kezkia da, ze gertatuko dan leku horrekin. Kezkia da jarraituko dauen kirolgunia izaten, edo jolasgunia, astebukaretan be kuadrillak, nerabe kuadrilla futbolian da ibiltzen dira, saskin ibiltzen dira, kezkia da hori izango dan, ala beste zeo zer izango dan. Zer izango da, Izaro? Nik uste gainera planteamentua egin dugunean argi eta garbi esan dugula, hori jolasgune bada eta lehentasuna hori izango da. Jarri behar ditugun elementuak horra begirakoa dira. Bai emongo dauena daukera, ibilgailuak, volumen handiko edo tamaina handiko ibilgailu sartzen, eta ordan tarteka ekitaldin bat edo aurren parkia bertan kokatu halko da edo horrelako batzuk egin halko dira, horrek albidetuko dozku, baina zalantza barik lehentasuna jolasgune izatea da. Musika eskola, aipatu nahi nuke, hain justu ere Alderdi Jeltzaleak musika eskola hor egiteko proiektu aurkeztu zuelako aurreko egintaldian, aldiz udal gobernua San Martinen egitearen aldekoa zen, bada gai horrekin lotuta nolabaiteko nobedaderik egin duzuen nolabaiteko aurrera pausorik Oñatiko musika eskola berriaren etorkizunera begira? Nik horra aipatuko neben, eta behin eta berriz aipatu dugu, ez da, baina hor azterketa bat egin zela, diagnostiko bat, parte hartzailea izan zana, eta hor tartian eskaintza pedagogikoa, gobernantza hitz egiten zen, eta horrek eskatuko leken espazio posible batzuk. Espazio posible bat baino gehiago zerrendatuta. Tartian San Martin jauen, baina udalak momentu batian behaz dauzan bat edo zein izan beko litzakenik baizik eta aukera proposamen guzti horrek maigaineratu zian. Hortik prozesua behin ja aurkeztuta guenean, EAJak aurkeztu den bere proposamen bat aparte. Eta hortzen sartu zen, eztabaida hori San Martinen izan behar zen edo Olaiturrin izan behar zen. Baina momentu batian be, ez geben guk eztabaida horretan sartu gura, azkenean musika eskolakin gebitzelako prozesu bat eramaten, musika eskolak egoera ikusita eskatu den momentu hortan gelditzeko, eta aurrerago ekingo gotzala berriro gaixari. Legealdi berri honetan, musika eskolakin hitz egin dugu, gube azkenian hor erabaki gunean gaude, ordezkaritza badaku, eta ikusi dena da, biharrezkoa dela gaur egungo dekretu berrira egokitzeko eskaintza pedagogiko horren azterketa bat egitea, eta badakigu lan hori egiten dabitzela. Horren ostian, berraztertuko dugu berriro jaso geben diagnostiko horretatik, eta ikusiko ditugu ze aukera dauzen. Aukera guztixak, egisa da, eskatuko dauela lan handisa, ekonomikoki be, esfortzu bat, eta aztertzeko prest gauz eurakin batera. Amaia, zuek jarraitzen duzue Olaiturriko proiektuaren aldeko defentsa egiten? Guk momentu honetan pentsatzen duna da, eta argi gainera, musika eskola inenbia dela. Oñati muko herri batek musika eskola bia dau, fundamentuzkoa, eta gainera eragile batzuek eskaketan daude baita txistula isen jarduna bertan jartia, koruak bertan jartia, auditorio txiki bat edo leku bat. Orduan hori funtsezkoa da.
Oñatik musika eskola bia dau. Bia da musika eskola. Eta argi dauena da, proiektu hori be, atzeratuta dauela, oso atzeratuta dauela. Izaro, zuk behin eta berriz errua EAJ-ari botaitetxatzu, baina hori ez da egisa. EAJ-ak dako legitimidade osua proposamen bat itxiko. Eta gaina proposamen bat lehenengo zeuei aurkeztuta udaletxean. Lehenengo udaletxean, zure angoiko gelan aurkeztuta egon zen, eta legitimidade osua dako. Ordan behin eta berriz entzutia hori, ez da atsegina. Eta gaur egun nunin, guko laiturri ez geben gaizki ikusten, baina egisa da, pasaudiala, isa 3 urte, 4 urte pasaudia, eta beste aukera batzuk fandiala sortzen. Eta pentsatzen du zentroan izan bidala, erdigunean izan bidala, eta pentsatzen du batu bituela inguruan beste musika eragile batzuendako lekuak eta ekuniak, lana inalizateko, eta buk eskatu du bai 2024 urterako aurrekontuetan, eta bai 2025erakoetan azterketa bat egitea estrategikoa txosten horretan dauden kokapinen artean, pitimo bat ikusita ze bihar dako musika eskolak, ze ikasle eukiko itun gerora begira, epe ertain eta luzera, pentsatzen da askotan, jubileo bat ibiliko diela, ume gutxi igual egongo dela, orduan azterketa bat egitea osotasunean kokapen horrein artean eta erabakitzean jarri. Zurrumurru herrixan badabil, zurrumurruak dabitz, nik legunean zurrumurru bat entzune den, ez da bit egisa esango da, igual gaur jakingu Izarone ahotik zein dan zurrumurrua, musika eskola edo jasela jartia leku baten. Gero badakigu, Agustinoak gura dauela euren eraikuntza osua musikarekin lotutako helburu batekin aprobetxaitia. Orduan, titularra zen ja Oñatik musika eskola bia dau, eta lehen hartu bida erabakisa nolakua, gobernantza ereduaren ere garrantzitsua da, Izaro, nolakua eta nun, eta ze eragile batuko itun, baina inbia da ja, beste adibide bat atzerapen izugarri xarena. Horrekin berriro, zuk esaten dozu, geu gabitzela esaten zuen erruz geratu dela, baina zuk gabitz esaten gure gati dauela paralizauta, eta ez da horrela. Musika eskolakin batera goiaz koordinatuta, euran lepiak markauaz. Azterketa bat egin zen, esan dut, eta hor jaso zen apurtat zintzuzian biharrak, eta oin eskaintza horren inguruan berraztertzen ari dira. Orduan, horrekin ikusiko da, zer bihar egongo da, zehaztuko da, eta horren arabera erabakiko da. Izaron gobernuan zeu ezaudete. Oposizioa proposatzen du, eragileekin egoten gara berbetan, baina gobernuan zein jau, zeuek. Orduan, errua oposizioari ezin xako bota, hori atzeratuta dauela. Hori ezin ja. Eta ahaztu inxatezatia, baina esan ingot. Diario Baskon hemerotekan dago jasota, udal gobernuak proposatu duela San Martin. Gaur egun horrek ez dako, ja, atzera gehatutako notizia bada, eta seguruenez gaur ez da kontuan hartu behar, baina esan da. Zerrendan, bat baino gehiago zen, San Martin ikustetzen, errazena bideratzeko. Eta Oñatira goaz, berriz ere Oñatiko kaleetara antxe dugu, Oian Elortza lankidea, eta oraingo honetan etxe bizitzei buruz galdetu die herritarrei. Urrengo urteko udaltzergak eztabaidatzeko osoko bilkuran, etxe bizitzaren inguruan, desadostasuna agertu ebein udalbatza osaketan dagoen bi alderdixek. Bixak agertu ebein euran borondatia etxe bizitzaren inguruan lan egiteko, arazo moduan ikusten dauelako bixek, baina proposapenetan etzian bat etorri. Zelan bizi daue herritarrak etxe bizitzen kontu hau, auzi hau? Gehiak ez da, bagizu, falta da, bibienda, jendiak hor dauz, baina, bagizu zen, merkede ez da hemen, eta jendia, bibienda berriak orzian itxiko, baina ez du egin, eta gutxi dau, salgai gutxi dau, zentako bai. Eta erosteko, jente asko, Gaztiak eta asko. Gaztiak eta ez dizena Gaztiak. Zati dau pila Oñatin utxak, baina ez da alkilaiken, ez da bihar, eta hori da trize, Etxe asko zutzik alkilo barik, eta zeratik uste dozu ez dira alkileiken? Nik uste dozu zeratik dia dakola bildurra, badakizu, zer apurtuteko olako gauzat. Bai niri txatokau, baina bai jende asko erintzut izat problema dauzela Oñatin etxe bizitza bat alkileieko, erosteko, bai.
Gaztien artean, ero bestelakoen artean? Gaztien artean, ni gaztien artean entzuten dut hori. No, de momento yo... Seme-alabak txikiak dira oraindik etxean daude eta ez dute behar, baina gai hori gaizki dago bai, hemen eta alde guztietan. Soluziorik okurritzen zaizu? La solución, no sé. Dituztenek ez dute ezer egiten eta ez dakipa, baina jende gazteak zaila du. Lo tiene mal. Bai, ikusten dut gaur egun gazteixak, gure gara ixan adibidez, inzian VPO pila bat, nire gara ixan, eta nik suerti eukin eben, San Martin aldekoak eta Ugarkaldekoak asko ere ekin zialako gaur egun nik uste dut, gaina dausen presiotan, jentiak ezin jauela hortara egokitu, eta alokairu oso altu dago inatin. Bai. Utxik asko, alokagai eta salgai gutxi eta garesti hori diote herritarrek. Badakigu, hain justu ere pixka bat etxe hutxenen merkatua mugiarazteko, horiei ezarritako euneko errekarguaren gainean ere iritzi ezberdinak dituzuela. Tira, hementxe zabaltzen dugu berriz ere gai honen bueltako eztabaida, solasaldia, Izaro? Bai, errekarguan inguruan, nik uste dut zerga ordenantza etorten da nian, garai horretan apurtxo bat komentatzen dugu eta eztabaida horretzen da. Baina, guk argi daku errekarguan neurri badala, hau da, etxe bizitzan arazoa konpondu ez daube egingo, oso arazo, esaten da, mogan erpin askokua da, eta, hau neurri bat gehiago da, baina bai ikusi da hori aplikatzen hasi zenetik, alokairura etxe bizitza gehiago bideratu diala, bikoiztu egin dela urte horreian. Ikusi dugu baita, azkenaldiko joera, herri batzuta mintzatu baita jartzekoa izan dela errekargu hau, edo inkluso kopurua be igotzekoa. Eta, neurri bat gehiago dela errekargua. Esan dago moduan, ez da neurri bakarra eta etxe bizitza utz horriek merkaturatzea izango da helburu nagusi bat eukiko duguna hurrengo urtetan. Eta, bideoan beha aipatu da, apurtxo bat neurrixak edo bintzat martxan jarri gurako genituzke horraik, eta lehen aipatu da, plan bat EH Bilduk bailara mailako diagnosti bat eta plan bat egin dau, EH Bilduna dela, hori ekarriko dugu oinatiko udalera, konkretuki. Plan hori, esan dakua, ez da gure eskumena etxe bizitza alorra, baina uste dugu zeharka ez badabe, palanka lanak egin aldula eta horretarako neurri ezberdinak proposatu. Eta etxe bizitza legiak be aukera batzuk emuten dozku horretarako. Etxe bizitza berriak egiteko aurre ikuspenik badago? Bai, alde batetik, esatia partzela badauzela etxe bizitzak eraikitzeko, 2010-etik nabe, esatia 9% bat igo dela etxe barrixan parkia be baita, orduan eboluzio bat badau, eta ondekan badauz partzelak hori egin ahal izateko. Bestalde, baita proposatu dugu, eta aurrekontutan nola jaso dugu, azterketa bat egiteko batez be, bideratu ahal izateko udalan jabetzakoa dan lurzoru bat, konkretuko ikurtzekoan dauen lurzoru bat, hau beste erakunde batekin hitz egin beharko da, batez be Eusko Jaurlaritzarekin, baina hor beste etxe bizitza eredu batzuk aztertu eta bideratzekoa. Zergatik ereduak ikusten dugulako demografia be aldatzen doiala, bizikidetza unitatiak gehitzen doiaz, baina eraberian tamaina gutxitzen doaz, eta orduan, etxe bizitzan tamainak eta nolakotasunak be aldatzen doiazelako. Hortaz, helburu nagusia litzake, epe ertain motzera, batez be, parke hori, alokairuko parke hori publikoa be baita egotzea, areagotzea, eta etxe utz horraik be baita bideratzera alokairura, bestalde, salerosketa eta alokairuko espekulazio horrekin ekidikia eta horti dator apurtxo bat eremu tenkatuan izendapena, eta bestalde hemen aipatu dana be baita, baina lanketa bat egitea eta baliabidea jartzea, maizterreri be babesa muteko, aholkularitza bitartez eta bitartekaritza laguntza horraik hobetzeko. Amaia. Etxe bizitzen gaixa, guretzat, gure udaltaldiarentzat, bere biziko garrantzia dakon gaixa da. Isa larrialdi egoeran gauz oinatin. Azkenen urtietan entzun da asko alokairua. Nik datu batzuk ekarri dut ikusteko errekargua dau, euneko errekargua dakoi utzi dauzen etxe bizitzak oinatin, eta azkenengo urtietan errekargu hori ordaintzen dauen etxeak dabitz 270 etxe bizitzen bueltan.
Horrek esan gura dau, utzi dauzenak, horreitxek izango diala gutxi gora bera. Gero egongo da baten bat, errekargo ez dagoena ordaintzen egoera puntual bateatik. Baina guk uste dugu, alokairua ondo dauela, baina guk uste dugu etxiak inbia diala. Eta, izaro, zuek ez dozue bildu gobernuan dau beteko itu laiztara 15 urte, eta ez da huin etxe bizitza berrixak iteko, EVPO iteko ezer. Ez da huin ezer. Azkenengo VPO-ak inzaianak dira San Martinguak eta Oarkaldekoak. Hor inzian 300 bat etxe, eta gaur egun 40 urte, 45 urte bueltan dabiltzenak gehienak hortxe bizit dira. Zer gertatuko da? Oñatin, hemendik 10 urtera edo ez dago ezer. Gaur egun, 30 urte dakoinan gaztiendako ez dago ezer. Egongo da alokairuan etxe bat, erosiko dauen libreian etxe bat, eta saltzen dabitz 300.000 euroan, agian familiako etxe bat ekuiko daue, baina gehienendako ez dago etxeik. Orduan, nik usteot horri garrantzia mumixako, eta guk 2026ko horrekontuetarako proposatu du bi ekintza etxe bizitza lortzeko. Batetik kurtzekuan hor italde dabil etxe bizitzak egiten eta promozio horretan legez 1,15 udalarena da. Eta hor udalak etxiak iteko gestinoak azteia, tasatuak izan lehikie edo VPO. Eta bestetik urtedian dau lur eremu bat, lehen hau krisia, 2008ko krisia hasi baino lehen etxe bizitzak iteko asmoakin, guk proposatu dugu aurrekontu eta proposamenean, hor 60 bat etxe inalizateko lur hori Eusko Jaurlaritzari ero emutia. Eta bukaketako esangot, Oñati dauela izendatuta bizigune tensionatua izateko. Eta zein izan da arrazoia hori gertaketako, azkenengo 5 urtietan Oñatiko etxe bizitzen prezioak 22,5 baino gehiago injauela gora. Hori zeatik gertatzen da, arrazoi bat da, ez dauela etxerik saltzeko, eta dauzenak gero eta garesti xeu dauzela. Horren, Oñati bia dau promozioak. Promozio bat bia dau, badide San Martinen izan moban, edo Uarkalden izan moban, eta gaur egun, 2006ko arau subsidioetan aukeria dau, Lazarraga guni esatexatko, garaineko beheko aldian etxiak iteko, eta hor egongo liake seguruenez, portzentaiak aldatu askoaten dira, seguruenez, 175 edo horren bueltan VPO eta egongo liake. Eta nik uste Oñatik hori bia dauela. Gazte asko oso arduratuta dau. Gaztiak baliabide ekonomiko dakoi, lanien dabitz, baina ez dau etxerik erosteko. Eta udalak hor badako ardura handixa dako. Eta guretako, bukaketan esaten, berriz oso gai importantia dela, gu oso arduratuta dauzela, eta bakarrik entzuten dugula alkilerra, rekargua, eta etxe bizitza plana guk ez dugu ezagutzen. Uztailean ina eguen, eskatu dugu, baina ez dugu ikusi. Ez dakit ina dauen, ez dauen ina, itxeko dauen, bugaketako dauen, ez dugu ikusi, ezer. Esan dako moduan EH Bilduk inauen plan bat da, eta egokitzen dugunean hori gure udalera, emongu horren berri. Datuak datu dira eta gure evoluzio demografikoa kontutan hartuta diagnostiko bat inzan, aurre ikusten batzuk egin dira, apua horren arabera planteatu da, baina hemen handitzen edo expansionistak izan barik, uste dugu badakula gaur egun dauzen partzela horraik bideratzeko aukera badauela, gehienak ekimen pribatukoa dianak, ez dira garatu. Arrazoi batedatiko edo bestedatik, 2006tik dauzen partzela batzuk ez dira garatu, interes ez delako edo biharra ez delako, egongo, baina ez dira garatu. Gure planteamentua da, noski dauzen horraik garaketako aukerak emutia, baina beti be, etxe utzak mobilizaikia. 185 etxe utz dauz aldezarrian bakarrik, eta horraik berriztu eta horraik merkaturatu beharko lirateke. Garraioaz hitz egin behar dugu segidan, entzun dezagun, zertzuk esan dituzten herritarrek gai honi buruz, Oian Elortza gura guzuenean. Askotan esaten da, ez da, Oñati transportaldetik, garraioaldetik, pobre dauela, ez da, kosta iken dela, ona etortea, edo hemendik zuzen urtetea betzet beste herri batzutara, lineak falta diela, zerbitzuak falta diela, baina herritarrek erabakitue autobusak edo zein linea otatzen daue faltan. Nobede gehien zibitzen, baina ez dago, nek uste, arrestatea jute, gazteizea jute, ez dago tolako
zeik, bai. Baina, Gasteiz ez harrian igual, handik honea ben, beteta, gitzuan ostiralea, Ikasleekin batea orduan? Ikasleekin batea, gaztiekin batea. Hori da, segun ze ordutan eta segunetan be, bai. Yo creo que tendrían que poner más horarios y a más... Nik uste dut ordutegi gehiago eta autobus gehiago jarri beharko luketela. Arrasatetik adibidez, 2 datoz ordu baten, 10 gutxiagotan eta 20, eta nik uste dut gehiago egon beharko liratekela. Seguidos, porque Oñate está un poco a desmano. Eta Donostira dirura edo Bergarara joateko? Ez ditut asko erabiltzen, baina ordutegi gehiago jarri beharko lirateke bai. Kotxe iribiltzen ez askota. Ez dakit, autobusakin ze problema dauen. Zuk ez duzu falta motaten gehiago edo gutxi edo biadian? Ez. Orain ondo dagoela dirudi, bai. Normalean, ze linea erabiltzen duzu? Dakia Mondragon, Vitoria. Arrasatera, Gasteizera, Bilbo eta Donostira. Nik ez dut erabiltzen, nenez erabiltzailea, baina nik dakit San Prudentzio jarrianetik usteot hobetu txua doiala, batez Donostirako edo Hirubirutako zerbitzu hori zerbitzu zuzena eukitia be importantia dela, eta gutxi dakit, gisa esan ez dut erabiltzen. Baina, erabili izan dutenetan behintzat, nire kasuan behintzat ez dut eukiolas arazorik. Bilborakoa kaso okerrago dago, baina niretako bestela ondo. Nik beti dako gizona kotxiakin, entonces nik ez nahi ibiltzen autobusan. Ez daki. Eta herri busa, barruko teleautobusa erabiltzen duzu? Bai, oso ondo dau. Hori oso ondo dau. Oso ondo. Inauen gauza oso ona. Zati, hola, eta badakizun munda urrin. Eta polideportibo etorten garaz bilia. Hartu autobusa eta... Izaro, joan zen astean Debagoieneko alkateak Gipuzkoako mugikortasuneko turismoko eta lurralde antolaketako diputatuarekin elkartu zineten, duela urtebete egindako eskaerak mahai gaineratu zenituzten atzera ere, gogoratuko ditugu herrien arteko loturetan 15 minutuko maiztasuna bermatzea, puntualtasuna bermatzeko, neurri eraginkorrak ezartzea, eta hiriburuetarako eta beste eskualdeetarako konexio estrategikoak indartzea. Ze puntutan daude, zer emandu bilera horrek? Zuzenketatxo bat, bilera bertan bera itxioskuen arazo teknikoak argudiatuta. Esan duzun moduan, eskaerak aspaliti datoz, hor baiara mailako azterketa bat ingeben eta lehentasun batzuk markatu genitun, eta aldundiak hainbat bilera izan ditugu horreik helarazteko. Horietan, guretako be, mugikortasuna eta garraio publikoa zalantza barik lehentasunezko gai bada, eta Oñatin kasuan are gehiago, izan be bertatik urteten dian lineak oso murritza dira eta herri arteko loturak egiteko edo hiriburutara fateko maiz elorregira joan behar izaten du. Zeratik, bere egunean olaxen erabaki belako aldundiak aurrekontugatik izango da, estrategikoki dana delakoak, baina normalena izango litzakena gure herriko geltoki nagusitik hortik herri arteko loturak egitea edo hiriburutara joateko lineak izateko aukera hori ez izan eta San Prudentzioko interkonexio horreik erabili biharra daukagu. Horrek zedakar, bai ala bai, ara desplazatu biharra izatea konexio horrek egiteko. Eta uste dugu bere egunean, eta kasu honetan EH Bildu aldundian egon zanean jarri eben gutxienezko lanzadera moduko konexio horreik gutxienez hori berreskuratu beharko gebela. Baina hortik haratau eskatzen duguna da bestelako linea batzuk esartzia, batez be eskualdeko beste bailarako beste guneruz, da Bergara alderutz eta joateko, horre be albidetuko eskulako loturako betzia eta eraberian, behartuta gauden horretan elorregin hartzeko autobusak, txandakatuaz 15 minutuko maiztasunekin aukerak zabaltzia. Horiek zuen eskaerak bilera egiteko data berririk eman dizuete? Itxoeten gauz. Zein zaudete. Amaia, oposiziotik ze premia ikusten dituzue? Premia da oso ondixa. Oñati dauen lekuan dauelako, Oñatitik urteteko garraio publikoari dagokizunez, ez da ondo konektauta. Eta guk eukitu bilerak, bai bailara mailan eta bai herri mailan aldundixarekin, eta gure ardura hori, gure behar izan hori saiatu gara transmititzen, eta gainera esan dozteu guk nola, gure ikuspuntutik nola harin juleikien
Oñatik dakon konexio txar hori, ez? Gu proposatu dutu hiriburuetarako konexioak zuzenak ordu gehixeutan egotia, Bilborako Gasteizerako bakarra dau, orduan goizian, iguarrexan eta egotia, eta Donostiarako bez hortzeia, zatik ez dau. Eta gero proposatu dugu, eta oso importantia da Oñatitik Sanprodiontziorako konexioa 15 minutuero ikia. Guk hori Aldundiari bailara mailako bileran, bada urte bete baino gehiago egon zela, eta herri mailakoan be esan txau. Eta gero, ez da hui pinita, informazioa jakitea autobusa non dauen ero, hori jadia kontu teknikuak. Eta gero, horrekin lotuta, guk aurrekontuetan, Oñatiko udalari egitesegun proposamenetan, eskatu dugu, bai 24-urako, bai 25-erako, bai 26-erako. Herribusa, Elorregira joatia, txandakatuta, pesako, lorralde buseko autobusakin, 15 minutueroko konexio hori bermaketako. Baita eskatu xau, arginena basarrixa, Ulmako estuzion dauen inguruen horra herribusa aleitea, hor hainbat bizilagun bizi direlako, eta gainera zainartura be aleitea. Oso importantia gaixa. Oñati ez da ondo, eta gainera momentu batian Aldundiak erabaki eben, eta Aldundian urte horretan EH Bildu ez dut eguela, Elorregi da gaur praktikan Oñatiko autobus geltokixa, eta usteot horri nolabait, edo konexio onak ipinita, ero zuzeneko gehiago ipinita Oñatitik, buelta mubixakola lehen bailen. Bai, eskaera horren inguruan, nik uste dute hitz egin izan dugula, autobus, herribusa, Elorregira eramateko horretan, proposamen bat urte batien etorri zen, horren inguruan hitz egin geben, ikusi zebein zuepe, zentzuzkoa zela gu planteatzen geben hori, berriro eskatu da, jakin hori posible izateko be, lizitazio batetara bihar dela, partxe bat dela, hori berez, Aldundiak berak be egin dezakela, eta gainera, izango litzatekela urte baterako gastu bat jarraikortasun bat emuteko eta zerbitzu integral bat egiteko, lizitazio hori egin beharko litzateke, eta gainera urtez urtetako gastu estruktural bat handitu, benetan biharra sortzen dauena dianean herriarteko konexio horra. Ikuste du Aldundiari dagokizola bere ardurakoa dela eta egin deixela behingoz zerbait. Aldundiak esaten dau Oñatiko udalaren ardura dela, Elorregirainoko biria Oñatikoa dela, dana delakoa. Oñatiko udala, Aldundia kontua da, herritarrak ez dako ja konexio hori 15 minutuero, eta udalak hor badako erantzukizuna, udal gobernuak, eizaro, eta nik uste dut, ahalegin enbiako litzakila, gutxienez pitin bat garraioaren egiturak eta hobetu arte, herribusa Elorreginaina jarteko. Oñatiko terrenua dia. Saioaren azken minutuetan sartu gara, eta aurrera egin behar dugu ezinbestean, oraindik ere Oñatiko kaleetatik azken sartu irtena egin behar dugulako. Agintaldi errisa pasau da, eta tarte honetan, errixak ze itxura hartu dauen, edo lanak ze moz egin dituzuen, udela ordezkabixok, oitxe galdetuko xau egoitea herritarrei, eta gaketan dan zati honetan, agintaldi xakabaiteko zati honetan, beste zerrikia gurako lekein, Oñatik zer faltauen be, preguntuko gozteu. Kalian bizi naiz eta kalian ez dugu bape aparkamenturik. Ez dugu bape aparkamenturik. Nik eskatuko nuke kalian zentruan aparkamentu gehiago egotia. Yo creo que a Oñati lo que le falta es que cuiden un poco más el pueblo. Uste dut txukuntasuna falta zaiola Oñatiri, garbitasuna. Uste dut gehiago zaindu beharko luketela, gainerakoan ondo. Y lo demás, pues no sé qué decirte. Lo demás, bien. Nere ama, erontzan, zela da, residentzia. Eta ibiten da, karruakin. Baina, gero kuestia nik ezin loko igo. Ama pesodako, zilea bebai, eta ni esan duten, zela ez da huiken rampa bat. Oñati es el pueblo más bonito que hay, eso en serio. Dagoen herririk politena da Oñati, benetan, baina batasuna falta da. Ni alarguna naiz eta ez dut laguntasun hori sentitu. Jende asko dago bakarrik sentitzen dena, baina uste dut horren errua ez duela udalak. Eso es lo peor.
no sé si el ayuntamiento no creo que tenga la culpa. Ikusten dutena da obra pila bat dabitzela egiten, plaza inguruan, oin mendiko kalekin hasi bidea, eta, zentzu hortan biharra behauen, bat ez mendiko kale, guk umiek urgainen daku, eta, handik asko biltzen gara, eta bai dauz orua purtxo bat gaizki, eta, oso proiektua, potentia, eta ona, segero Saloentzo inguruan da intzia, obrak eta oso ondo geratu dira. Eta gero hemen gu egixe esan plazakoa beti nabil galdeketan, ez dakitela zeinan proiektua, zer jarri bida, baina zela gehatu bidan. Luzerako dala badakit, orduan, baina, ikusten dut nahiko gauza dabitzela egiten egixe esan harrixan. Eta zer faltan botatzen duzu? Faltan, bai, atletismo kanpo bat, pista bat, beti esan du, uste oinatin kirola asko egiten dela, instalakuntzak nahikoak dauzela, baina korke biltzen gari niontzat egixe esan atletismo pista bat, azkenien pistan be, hori ez, mejora egiten duzu asko, eta famizara arrasatera, bestela Zumarragako pistetara. Argia jarri du, baina argia be gutxitxo dauzela, argi gutxi. Gau ez da, gau ez biltzen daude, muska bat eta argi gehiagi ez argi xabe, hori bai, Farolek eurek argi gutxi emutek? Bai, netako bai, konsumo gutxi goiku du, baina argi ni pasatzen naiz, kamion biltzen naiz eta netako. Gai asko irten dira, proposamen asko egin dituzte herritarrek, libre utziko dizuet gura duzuenari heltzeko, baina minutu bat, bakoitzak. Gai asko dauz egiz esan, da minutu batian gutxi kontaiteko aukera, baina aipatu da, ez adibidez, irisgarritasuna, plazako obrak, azkenian irisgarritasun fase ezberdinak martxan jarten gabiz, mendiko kale jarri dugu, baita Salorentzokuak, fase ezberdina dauz, eta oindala gutxi be aurkeztu geben, ez? Aurrera begirako aurreikuspenak be zeintzu dian egisa da, irisgarritasuna, lehentasun moduan dakula baita, azkenian aukera muten xauelako herritarrei bezta, bea bere kabuz leku batetik bestera mugitzeko. Aurrera begira be, hortan inbertituko dugu, eta datorren urtera begira, baina kalezarrakin be, hastia aurreikusten da, lehenengo fase hori egikaritzeko. Atletismo pistan inguruan aipatzen da, egisa da baina planteatuta dagoela printzipioz urrutxuko gune horretan egitekua, baina horrek eskatzen dagoela zigilatze lan batzuk egitea. Hor, herritarra jakingo doi moguan, 80. hamarkadan zabortegi bat eguen, eta bere egunean, etzan planifikatu horren zigilatzea, eta aurrekontu bat be etzan gorde. Zati bat egin zan, 2008 inguruan, eta oin bigarren fase horretarako proiektu egin gabiz, eta Eusko Jaurlaritzakin lanketa egiten, aurrera eruan alizateko, eta gero horren ostian, atletismo pista edo datorren proiektua egikaritu alizateko. Horregitearen alde. Hori da. Amaia. Bai, lehentasunak lehen aipatutu, dagoeneko egon gara aipaketan, irisgarritasuna noski. EH Bilduk hartu zuenen gobernua, isa 15 urte dira, ordurako Kalezarra eta Obispota duin irisgarritasun lanekin jarraiketako proiektua eguen Udaletxean. Ondiok ez da hasi, guk eskatu dugu 2 urte nahian lehen hasteko, eta erantzuna izan da, guk edaku irisgarritasun lanak oro har eta ingu. Oin uste dut 2026an sartuko dela. Etxe bizitza, guk uste dut etxeak promozio bat inbia dela, VPU-ak inbideala, ez dela bakarrik alokairura begira egon bihar, gure gaztiak ez dako nun erosi etxia, zati betik baten gura dauenak erosi inbia da, gura dauenak alokatu inbia eta udalak baliabideak ipini bitu, eta modu egin bidau hori gertaketako. Gero, txukuntasuna oso importantia da. Herrixa ez da txukun. Naiz hausartzen esaten zikin dagoela, zati zikin hitzak badako kondutazio oso negatiboak, baina txukun ez dau. Gero, bakoitzak egiteko da bere irakurketa. Guk, hainbeste pankarta, hainbeste kartel, hainbeste pegatina behixetan da, ez dugu ondo ikusten. Guk geuk ez dugu ondo ikusten, herritxar batzupe ez da. Gero, kalegarritzaileen grebia begon da, nik uste greba hori etzala gertatu bihar, zatik aurreak ordean onartu dian 3 proposamen nagusiak egingarri zian irailean bertan, eta gero, garraioa oso importantia da, hor usteot lana inbiula, izarok, bere aldetik, geupe bai, eta gero esango neke, ambizio gutxi ikustezatela udal gobernuari, planak dauz, gure proposamenak ez txue kontuen hartzen, 0, isa 2000 boto daku,
baina ez kontuen hartzen, zerga ordenantzarako, aurrekontuetarako, ez da gure proposamenak baztertu egiten dira. Eta hortxe, eta atletismo pistarena, EAJ gobernuan egon zanetik dago hor dantzan. Urrutxeko sigilatzeko bigarren fasia behor dau dantzan. Zein da zuen proposamena, Maia, atletismo pistari begira? Hori EAJ-ko proposamena izan zen, lehengo legealdietako, orduan antxe ikia, baina, klaro, sigilatu egin behar da. Eta gero proiektu egin. Tira, azken heldu gara saioaren amaierara, aurreratu dituzte pixka bat, ez da, datorren agintaldi, pixka bat datorren urterako eta agintaldi amaitu bitarteko zuen lehentasunak, Izaro, zuretzako azken galdera zuen kasuan, zeintzu izango dira lehentasun horiek udal gobernuaren dako? Apurtxo bat datorren urtera begirako aurrekontutarako aipatu ditugu, zer jaso dugun, eta ja geratzen den legealdi izan, urte eta erdi ditugu gutxi gora bera, orduan, planian jasota ditugu norrairi emungo xau injarra, etxe bizitza aipatu da, zaintza estrategiak inbe baita, datorren urtean ekimenekin aztia gura dugu, tortarako be partida handitu dugu, harrerak inbe bagabiz lantzen, kontrastez berdinak egiten, eta horbe, harrera plana be egikarituko ditugu, ikasketa gelak be, helburua zan, Unibertsitate Sarrian, Santi Espiritu zen, martxan jartzia, turismo bulegoakin batera proiektu bat landu geben, eta hor aldundiak diru laguntza bat jaso eben. Lehentasunak besta batzu dira, eta ikusiko dugu atzeratuko dela. Orduan, hori datorren urtera begira jarriko dugu martxan. Eta, azkenik, begurako neka ipaketia, merkaturatzaia, ez? Azkenian gure merkaturatzaia propion sorreran be, aurrera pausoak datorren urtean martxan jarriko ditu. Gauzatxo bat, merkaturatzaileen inguruan, hori EAJ-an proiektu izan zen, garai batean legez ezin zen herrixan merkaturatzailea sortu, horregatik da Komerka oina izena, eta hor guk alde gauz, baina ikusten du zehaztasun falta, ez dakigu zein izango den argindarrak eukiko dauen presioa. Presioa izango da merkatu librekoa, eta ez dakigu, zalantza. Eta bukatzeko ikasketa gelak. Izaro, aspaldi egon biazien zabalik ikasketa gelak. Ni zinegotzi nauenetik, eskaketan gabetz ikasketa gelak zabalketia kulturetxean. Azkenengo, partaidezasko aurrekontuen bileran proposatu den zabaldu eltzian. Eta, dirudienez, azkenian eltzian zabalduke. Baina, zelako atzerapena. Claro, noski, aukera baldin badau luzatzeko... Zure erantzunarekin amaitu behar dugu. Bukatu behar da eskertuko neko orduan bukatzia. Ze asko dako desateko horren inguruan bebaita, ikasketa gelena, beti aipatu dugu helburua zala, unibertsitate batea proiektua geneukan, aldundiak atzeratu dozku proiektua. Kasualidadez bebaita, eltzian, udalan jabetzakoa den espazio bat libratu da, egokitzapen lan batzuk inalko ditugu, eta behin-behineko espazio bat baldin badabe, datorren urtera begira, martxan jartzeko aukera dakagu. Ados gauz, perfecto, egin daigun. Aspaldi gombia ziren ja. Bueno, Izaro Elortza, Oñatiko alkatea, Amaia Erostarbe, EAJ-aren bozera Amaia, Oñatiko udalbatzan, eskertzen dizuegu, bisita, jarraitu genezak izketan, ez zalantza barik, baina agortu da denbora eta hementxe utzi behar dugu. Datorren astean ikusentzuleak badakizu hementxe izango gara, aurrera egin du bere ibilbidean Harira saioak, datorren astean Bergararen txanda izango da, eta orduan ere hementxe izango ditugu alkatea eta EAJ-aren bozera Amaia. Ordura arte, ondo izan.